Europa Malagako sail ofizialean lehian egotea opari ezin hobea da. Hau izango da, estatu mailan izango dugun estreinaldia, anima jaialditik gatoz, estrenatu berri gainera, eta dazkagu astebetean bi estreinaldi handi eskaparate paregabeetan. Nik uste dut hori bultzada handia izango dela, Europaren ibilbidea horrela hasteak bultzada handia emango diola ibilaldi horri. Europa sortzeko ideia bi gertakaritatik sortu zen. Batetik izan zela, Ailan izeneko ume siriarrura Turkiako kostetan itota azaldu zeneko albiste eta irudi hori. Ni Rural Zombies musika taldearen nahiko fana naiz. Horrekin batera, garai hartan atera zuten Golden abestiaren bideoklipa, eta hor hiri bat azaltzen da Urazpian dagoena. Eta batekin eta bestearekin iruditu zitzaidan, hemen gidoi bat dago, istorio polit badago, potentea dago, eta Mediterraneoan gertatzen dena salatzeko oso egokia iruditu zitzaidan, eta horrela sortu zen ideia. Sortzerakoan baino gehiago nik uste dut rodaje kontuan izan zela, erronkarik handiena Europa sortzeko garaian. Parisen gertatzen da istorioa, Paris Urazpian dago, eta baleak Torre Eiffelaren gainetik pasatzen dira, arraiak toki guztietan daude, eta orduan atmosfera hori sortzeko buruari ematen ibili nintzen, aber nola egin nezaken hori, eta azkenean kamera geldian, haize askorekin, erropak mugi daitezen, ilea mugi dadin, Urazpiko sentsazio hori eman eta gero VFX-eko lan mordoa. Malagako jaialdiaren ostean, ideia da, jaialdiz jaialdi, guk egindako lana, eta guk sortu dugun guretzako den bitxi hori, jendeak ikustezan, eta munduan zehar zabal dadin. Momentu honetan eskuartean dudan proiekturik garrantzitsuena, zera da, orain dela pare bat urte eman zidaten gidoiko diru laguntza, Eusko Jaurlaritzaren diru laguntza, luze baten gidoia idaztez bukatu nuen, istorio gogor bat kontatzen du, 15 urte espetxean eman ondoren etxera bueltatzen den bortxatzaile baten istorioa, eta inork ez du herrian nahi, baino guztia dago kontatuta bere amaren ikuspegitik, ez? Aber ze bide egiten du, badakigu finantziazioak eta diruak lortzea eta proiektuak aurrera eramatea lan handia eta zaila izaten dela, baina esperantza horrekin gabiltza.